Gatazka telebistak aurkezten du Pertzepzioak eta gatazkak. Pertzepzioa. Zer da pertzepzioa? Gure pertzepzioak inguratzen gaituen errealitateari zentzua ematen dio. Pertzepzioaren bidez, pertsonak errealitatea hautatzen, antolatzen eta interpretatzen dugu munduaren gaineko gure irudia osatzeko. Bi pertsonek egoera berdina bizi dezakete, eta hala ere, bakoitzak dituen interpretatzeko erabat desberdinak izan daitezke. Hori da gure pertzepzioa, beti ez dagoelako bizitzen ditugun egoeraren mende. Gure itxaropenak, beldurrak, beharrak, eta gure bizitzan izandako aurrengo esperientziak gauzak interpretatzeko aldatu egin dute. Gatazka. Pertzepzioen ikuspuntutik, esan dezakegu gatazka bat egoera baten pertzepzio desberdinen edo batera ezinen arteko talka bat dela. Zer eragin dute pertzepzioak gatazketan? Bizitzaren situazio askotan bezala, gatazketan pertsonak gauza desberdinak interpretatzen ditugu. Ikuspuntu edo pertzepzio adina gatazka bizitzaren ari diren pertsona daude. Bi iritzi desberdin egoteak ez du esan nahi bat zuzena eta bestea okerra direnik. Gure ikuspuntua da guretzat, besteena besteentzat bezain garrantzitsua. Arazoa bera baino importanteagoa, pertzepzio okerrak jokatzen duten papera besteen intentzio eta motiboengan. Askotan pentsatzen dugu arrazoia geurea eta akatsa besteena dela, eta gatazkaren errua bestearena dela guri izorratu nahian. Baina orokorrean ez da horrela izaten, eta guri izorratu nahiaren baino arantzago joanez, pertsonak bere arrazoiak direla eta mugitzen dira. Gure bizitzaren aurreko esperientziak beti erreala ez den situazio modu partikular batean ikustera eramaten gaitu. Adibidez, eskola aldaketa bat dela eta aurreko eskolan besteek gutaz barre egiten bazuen, eskola berriko patioan norbait barrezka ikusten badugu, pentsa dezakegu gutaz barre egiten ari dela, eta hori ez da beti horrela. Gurekin, gatazka duten pertsonak lehendik ezagutzen ditugunean, haien intentzioak oker batean ikus ditzakegu. Noizbait, norbaitek mintzen bagaitu, pentsa dezakegu pertsona horrek beti mindu egin nahi gaituela. Nola lantzen ditugu pertzepzioak gatazketan? Gure ikuspuntua bakarra eta pertsonala da, eta azken finean, denok dauzkagu errespetatuak izan behar diren arrazoiak. Guri buruari galdetu behar diogu, nola eragintzen dute nire oraingo ikuspuntuan aurreko bizipenak? Gatazketan, elkarraditzeko puntu batera iristeko, gure ikuspuntuak adierazi naiz besteen ikuspuntuak entzun eta errespetatu beharko ditugu.